Este ha sido mi primer viaje oficial a Estados Unidos como lehendakari y llega en un momento muy especial, convulso e incierto para el mundo y en concreto y sobre todo para las relaciones transatlánticas entre Europa y Estados Unidos. En ese contexto el objetivo era claro, buscar nuevas alianzas que fortalezcan nuestra relación transatlántica, tejer nuevos lazos políticos, económicos, culturales y también sociales que nos ayuden a dar un paso adelante y defender nuestros intereses comunes. Tras las reuniones y visitas que hemos tenido, encuentros y debates que hemos podido mantener con altos representantes políticos, económicos, culturales o académicos, sobre todo he constatado que existe una Estados Unidos que quiere cooperar con Europa y que quiere reforzar las relaciones transatlánticas. Más allá del ruido estridente político y mediático de Trump, hay una Estados Unidos real, potente, con la que podemos y debemos reforzar nuestras relaciones comerciales, nuestras relaciones científicas, culturales, académicas y también políticas. La inestabilidad y la incertidumbre que está generando Trump contrasta con lo que necesitan nuestras empresas y con lo que necesita Euskadi. El mundo necesita multilateralismo, cooperación y apertura. Los vascos y los europeos creemos en esto y una inmensa parte de la población americana también. Y en ese contexto hemos cumplido los objetivos que nos habíamos marcado cuando veníamos a Estados Unidos. Hemos abierto nuevas interlocuciones, hemos recibido de primera mano información política y económica de altísimo valor para Euskadi, hemos reforzado los lazos y proyectos importantes para nuestro país como el Guggenheim o IBM con Quantum y hemos acompañado a las empresas vascas que trabajan aquí, en Estados Unidos. La estrategia Euskadi Global no consiste en viajes o en misiones puntuales. Se basa en una acción internacional constante, permanente, para tejer alianzas, para cultivarlas, para estar donde se decide el futuro. Siempre defendiendo los intereses de Euskadi y abriendo oportunidades para nuestro bienestar. Hay oportunidades, las debemos aprovechar, más allá del ruido y el show, hay una América que sigue apostando por los valores occidentales de siempre, que son la libertad, la igualdad, la justicia y la democracia, sobre todo en un mundo abierto en el que hay que colaborar. Ante la incertidumbre sobre el futuro, nos toca salir al mundo, nos toca movernos, buscar oportunidades, porque las hay, insisto, y porque además somos un país pequeño, pero que con inteligencia y audacia, y estando con los mejores, podemos jugar la partida fuera y lo debemos hacer para ganar nuestro futuro. Dakizuenez, lehen bidaia ofiziala egin dugu Estatu Batuetara. Bidaiaren hasieran esan genuen oso une berezia, nahasia eta ziurgabea bizi dugula munduan eta zehazki Europa eta Estatu Batuen arteko harreman transatlantikoetan. Testuinguru horretan bidaiaren helburua argia izan da, aliantza berriak bilatzea gure harreman transatlantikoa indartzeko. Euskal interesak defendatzeko eta aukera berriak sortzeko, bai politika, ekonomia, enpresa edo gizarte lotura berriak ehuntzea, alegia. Goi mailako ordezkari politiko, ekonomiko, kultural eta akademikoekin izan ditugun bilera, bisita edo topaketetan, eta eztabaida batzuen ondoren Europarekin lankidetzan aritu eta harreman transatlantikoak indartu nahi dituen Estatu Batuak bat badagoela egiaztatu egin dugu. Trumpen zarata politiko eta mediatikoaz harago, Estatu Batuak erreal eta potente bat badago. Eta gure harremanen komertzialak, zientifikoak, akademikoak, politikoak, kulturalak indartzeko aukera ematen digu horrek. Trump eragiten ari den ezegonkortasuna eta ziurgabetasuna ez dira onak garapen ekonomikorako eta gure enpresek behar dutenerako. Munduak multilateralismoa, lankidetza eta irekitasuna behar ditu. Eta euskaldunok eta europarrok horretan sinisten dugu. Eta amerikarren gehiengo batek ere bai. Testuinguru horretan, bidaia honek ezarritako helburu horiek betetzeko balioa izan du. Batetik elkarrizketa berriak ireki egin ditugu. Balio handiko informazio politiko eta ekonomikoa ere jaso egin dugu lehen eskutik. Guggenheimekin edo IBM eta Quantumekin ditugun loturak eta proiektuak indartu egin ditugu. Eta Estatu Batuetan lan egiten duten euskal enpresei lagundu diegu. Baina Euskadi Globalaren estrategia ez da unean uneko bidaia edo misiotara mugatzen. Etengabe sareak eta aliantzak egituratzen dituen euskal nazioarteko estrategia da gurea. Etorkizuna jokatzen den leku garrantzitsuenetan egon behar dugu, beti ere euskal interesak defendatuz eta gure etorkizunerako eta ongizaterako aukerak bilatuz. Zailtasunak zailtasun eta egoera ziurgabea izan arren, aukerak badaude. Aukerak badaude eta aprobetxatu egin behar ditugu. Zarataz eta showetaz haratago badago beste Amerika bat, mendebaldeko balioetan sinesten duena, askatasunaren, berdintasunaren, demokraziaren, lankidetzaren eta mundu ireki baten aldeko apustua egiten jarraitzen duena. Horri eutsi behar diogu. Etorkizunari buruzko ziurgabetasunaren aurrean, beraz, mundura irtetea, mugitze eta aukerak bilatzea tokatzen da. Egon badaudelako. Herrialde txikia gara, baina txikiaren adimena eta ausardia gure historian erakutsi izan duguna, inoiz baino gehiago erabili behar ditugu. Partida kanpoan joka dezakegu eta hala egin behar dugu gure etorkizuna irabazteko. Eta irabaziko dugu. Eskerrik asko. Oso ondo.